Urtarrilak 5 errege bezpera irrikitan nago Gabonetako azken opariak jasotzeko. Eta gaur Frantzian oso ohikoa den gozo bat egingo dugu. Galet de goa. Eta nola ez, bi gonbidatu paregabeekin. Aitor eta Mikel jauna. Adi lagunak, kadakola eta barea. Ase parea. Kaixo launak eta ongi etorri bikote, haupa Mikel eta haupa Aitor, zer mugu zaudete? Haupa artista. Bota bostekua. Ni osonge. Aitor ongi dago. Aitor? Ezin hobe, ezta? Gu beti ongi gaude. Ondoz, zukalden zen muz moldatze zeate. Ibaki gozogile bikaina izela. Bueno. Zuri etxeizut ikusi guandikan zukaldean, bi etorri izan. Zen muz moldatze zeat koxinatzen. Bastante. Bastante ondo? Eta gozogintzakin? Bueno. Aitor eri gehiago gustatzen zaio el salau. El salau, hombre, el salau ahí está, claro. Bueno, lagunak, saio bikaina dator, eta elkarrekin godeu Galet de Roi. Baldakizu ezetan hoi? Este uiakingo ba, Galet de Roi frantzesa da, ez da? Frantzesa da, bai. Gabonetan gaude. Gabonetan gaude, erregetako opil bada, baina frantziesan. Anitue, frantzinitue, eta gaur guk hemen txingo deu. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote, esango izuet pausuz pausu nundik noa ebiliko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin hemen dakau milorria. Milorria ingo deuna da, behitu, hemen dakaten arito honekin mostuko deu, eta jarriko deu pastelan oinarri bezala. Eta beste pusketa mostuko deu, gero gainetik jartzeko. Baina gainetik jarri baino leheno beste, hau jarriko deu barruan, eta betegarri bat ingo deu, bale? Eta betegarri hori izangoa, arrautzak, gurina, vainilla, baitare errona botako jau, armendolak eta azukre hautza. Honekin ningo deu nasketatxo bat, pomadan jarriko deu, bertan sartuko jau, eta esan deun bezala, gero, milorria jarriko jau berriro gainean. Hoi bai, arrautzoietatik gorringo bat kenduko deu, ez deulako nahi errezitan notia, baizik eta gero, botako jau, milorria gainetik gorringo hori dizdiratxu gelditzeko. Bale? Eta baitare, dizdiratxuago gelditzeko, ingo deu beste gauzatxo bat. Hemen dakau, ura eta azukre egosiko deu, eta ingo deu jarabetxo bat, atea orduko labetikan emango jau, eta ja, dizdiratxu dauna, jarriko deu pulido, esateana. Kiston dizdiratxu, marabila bat ingo deu. Marabila bat ingo. Gero ingo deuna da, hemen ingo deu karamelo bat. Karamelo hau, ingo deu azukria lapiku nerre, eta gero ingo deu esne gaina bota. Eta ingo deu tofe antzeko bat. Tofe hoi prest dakaunean, utziko dugu ostutzen, eta ikusiko zuen zertako erabiliko dugu. Hemen dakat berringailu antzeko bat, eta ingo duguna da berta bauta. Esnia, azukria, izozgailuan dakat izozkia, eta baita ere gelak. Orduan, botako dugu bertara, berrinduko dugu dena, ontzi baten jarriko dugu nasketa, eta karamelo hori arrotuko dugu, eta gainean jarriko dugu. Gure edari horren gainea, bale? Lan handia da, honek. Lan handia. Baina bi lagunekin ningo dugu. Nekatu nu, kasi baina nekatu gizona. Eta guain, zuen lana jarriko izuetena bai, hemen ningo dugu konpota antzeko bat, bale? Antzeko bat gabe, konpota goxo bat, gabonetan gaudela, ningo dugu zagarra zuritu, udarek zuritu, platano zuritu, pinare bai zuritu, mazpaxa botako ditugu, azukre kanela eta menta ostuak. Bale? Jungo geha botatzen ontzi batea eta konpotatxo bat ingo dugu, bale? Ados. Bueno, nik hasiko naizena da betegarria prestatzen, bale? Baitare azukrek eta martxan jarriko ditut, eta zuek bitartian konpotakin lagunduko jazue, bale? Zuritzen zen muz moldatzen zea, zuritzen? Zuri gailuakin? Horrekin ondo, ez da? Horrekin ebete bai. Bale, zagarrak zuritu. Nik labana nahi izaten dira. Bai, zuk labanakin heldu. Posible duk, ez? Bai, hemen, daneantzako ziok. Ondo, ez da? Zorrotza da, kontu zibili. Oso ondo. Seguro final gaude. Alde honekin, horrela. Eta indarrain pixka barroak, aber, Oh, nice. Fenomeno. Bale, bikain.
Nionekin hasiko nokordon. Eta aldi berian, bikote, lankidek zeatego antxe. Elkarrekin dakazue, atal bat ederra bibazueken, eta... Ez dakizu ez lan egiten dugu. A ber, kontatu nundin noe biltzezaten da ze gauza ditu zuen. Begira, ateatzen gara, astean behin lan asko egiten dugu, astean behin bakarrik egin dugu, lan asko egiten dugu, cuidado. Baino asko. Behin baino asko, ibezala egiten dugu. Hori ondo zio. Baina ateatzen gitu galdera batekin. Zer da maitasuna? Maitasunari buruz hitz egiten dugu. Zergatik gustatzen zaigu hainbeste berbenak eta nola zen eta erromeria. Nolakoa da modara joatea. Guk horrelako galderak egiten ditugu eta jenden erantzunak eta jende dakien hori erantzunak bila joaten gara. Aitor? Eta ze gauza topatzen dituzue jendeak, ze zateu maitasunaren arira? Maitasun oso zakona da, oso... Zabala da. Eta hor ezagutu nun gaina, maitasunari buruz hitz egiten ezagutu nun zure ama. Bez? Maitasunari buruz hitz egiteko ama baino betio zein da. Inorrez. Ama bezala ez dik inorre maiteko bizita ontan, Eta itu horrelako gauzakin iten da emozionatu, baina politia da emozionatzea, zala Joseba. Claro, familiakin emozionatu. Oso ongi aiaiz. Bai, sarra erdia hortxe utziko du, baina oso ongi aiaiz. Bale, eta erromeritan earki pasako zu ez, da? Bai. Behi banitxeginik. Gainera, maitasunak imaino beto erromerikin? Dudik ez. Gainera, erromerian eron ginen zarautzen grabatzen. Xabier Saldiasekin, oroitzen gaiaz, hombre. Antxo nio la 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 bakarrik lagunekin bai. Hora, sebitzen jo. Kriston lan egin digu. Eta zuekin ezin alde jundik egun batian. Erromerita edo. Esan dezu zukaldari bat bihar. Momentuz ez du. Egun amaten, bai, zergatik gustatzen zaigun hainbeste jatea. Horire galdera horire egin genuen. Bai? Bai, eta ezin azuren gana etorri. Bai, kasualidadea. Okupatu da. Eta zergatik gustatzen zaizu hainbeste jatea. A ber, kontatu nahi. A ber, bueno, Aitor, zergatik gustatzen zaikiri jatea, Aitor? Goziak entzeko? Hori bai. Hori azteko, eta? Ez que euskaldun bati nola etzaio gustatzen jatea. Ez que goxamena da jatea. Zuri adibidez, zer da gehien gustatzen zaizuna jateko? Entrekota. Entrekota, ez aiz makala? Ke pena, gaur etzaigu tokatu entrekota. Entrekota piperrekin eta patata frigetu. Toma! Hala, toma esa. Ez de bate txarra, ez. Entrekota ze gustatzen zaik, gutxi gina, ongi gina? Ondo gina eta gainean gatza gabe. Gatza gabe? Bai. Que soso, Aitor, gatza gabe? Ni beti aragia jatenet gatza gabe. Ez du posible. Bai, zergatikan. Zan, da, como... Badakalako zapore nahiko. Bai. Gozua delako. Gozua. Nik ezin dio. Eta gatza botako bat zenion, ze botako zenion. Gatza fina ala dorilla. Zan, normala, fina. Normala. Ni botatzen diot maldon. Bai, maldon edo, maldon, botatzen diot, laminada, esaten emezala. Hori asko gustatzen. Askama, badakizu betu. Oirek eskama. Hola, betu, hau gustatzen egiri, ez da? Nik arrautza prisitu eta denari horrelako botatzen diot. Bai, benetan, Aitor, bai, asko gustatzen zaik horrelako. Arrautza prakitu gatzi gabe? Arrautzak ez ditut jaten. Ez? Zergatikan? Bakarik, ensalada, Egozita? Egozita, ez dela ez. Ez du posible gizona. Bete itenet izkutuan zeiten ez egiten. Aitari, horiakin, hor, buzita jen. Ai, bera, guen txenteatuko dugu atxak, kusiko kurrena. Ez nik ondoan utziko. Kuñau, kusiko. Ze urtzu donau. Jode, que maia oskatzeko goa. Txamurra dao. Bai, arrunt. Bai, eta ez tegerresa, Azken aldin udare goxok topatzia, Zen nahi duk, zatitxok egitea, Joseba, zen nahi duk? Bai, laukita, baina oso txikik ez, nola egosten jarriko deu, bestela dezin ingo zaizkigu, bale? Bale. Erke egitu. Oso ondo goaz, Bai. Iglana, erradakakor, hainbeste gauzakin. Bai, pungo haitu, lasai, txirek itxarraka, presi gabe, eta berba deu denboa gehiago, launtza gehiago. Ateako zaigu. Aitor gainean nervioso, biar erregeik etorriko dirata, cuidao! Bai, hor txondi bia, hitz egiten. Zeskatu ezue. Ze gutunian segarri ezue. Ze. Zuk eskatu behar duk, Aitor. Maitasuna. Bai? Begira, gezurtero! Egia da. Eskatu duzula Nancy. Andakaia. Oso polita maitasuna. Ta nik bai, osasuna, maitasuna eta horrelako behartio. Ala berri, zeatikan osasuna ez bakak, beste lana... Etxok deuze, Joseba, etxok deuze osasuna ez bada. Esazio osasunik gauza gutxi. Nik eskatu duk, Joseba. Nik eskatu jat, nik eskatu izkieta inbeste gauzatzek izikarriko ziake. Bai. Bizikleta zarra dakat eta bizikleta eskatuet. Bai? Bai.
Eta surfeko tablale erditikan puskatu zitzaiten, da eskatu, baina esket badakit dana ez ditela ekarriko. Zepi gauza hundiak, ja. Eta nahiko garestik, eta erregetan entzako eraman berdute. Arrazoia daka. Eta orduan, a ber, sekartzeun. Surfen eribiltz, hombre, gizara ustarra izan da, karo, surfen eribiltz. Hori, badakan ni lagun bat. Ongi ez, perfecto da. Bikain, ezin jo, hori bakan ni lagun bat, esateuna, ni zauztar naiz, eta surfa etxe gustatzen. Bai, Zatikan emateik, zauztarra izan daia surfa gustatu inbertzekela, eta gaina surlaria izela. Baina orduan, arek ehark izatik. Ni zauztarra eta surfetzitu gustatzen. Bueno, itenetako basteok. Baspare. Bueno, hemen aigaituk, lehen da biziko oinarria, indiu. Hemen ere, karameluantzako, martxan jarriko ju. Vale? Eta nik uste tingoten aia, esan dut bi golpetan sartuko etela, eta hila dana botaziot. Venga, jarriko dugu martxan, eta ingotena milorria, labelatu, labelatzen deun ja. Bai, eta Aitor, ikusi jat, artista izela. Bai. Gustatzen zaio. Baina basekia dantzari fina izela, bai, Dantzaria nahi, bai. Ni nuk bere manager, jakine baduk edo bai. Bueno, eta zer da gehien gustatzen zaizuna dantzatzia? Kontemporaneo. Bai, Hori da nik egiten etena. Eta reggaeton. Oie, Mikel, bale, Ez, dantza kontemporanea, oso egiten du gainera. Bai, Dantzan, garaikidea. Garaikidea. Dantza garaikidea. Ona. Hauri zakitu barko da, ez da ni Aitorreri laguntzagatik. Bai, noski. Aitor hiri lagunduko. Eta Aitor, nun jorratzen dituzu dantza guztiak, nun iten dituzu? Nun, hemen, nolazin, Grosen iten dituzu? Bai, Manteon. Manteon iten dute. Berdini dantza talde oso ezagunak dira. Leku pilatara, joten zate, Bai. Oso ongi dantzatzen dute horiek artistak dira. Bai, Iregia, Lontezen. Benetan? Lontezen ere ondu ala izaito. Ez diek deus Nien auken jo zeon? Oxforden. Oxford, la universidade Oxford. Ordu ingelesa mondatuko, bai? Ez. Era posible. Eta baita, Iberia, leku guztietan, Araban... Hemen Euskal Herrin. Bai, baita, ez eten dari naiz, ez nire garaian, Leno? Lehen, Zu hasi baino lehen? Bai, duela hogeita marrute. Karabi gaztegia, ez da? Ni garaian naiz. Eta, zer da, dantza talde bat, ez da? Pentsatzen dut, ez da? Berdini dan, Donostiako. Berdini dantz, bale. Oie, korrela iten diteke, Joseba, Guno nagitu, Ara, hola, beira, hola, xe. Ona. Iepa, beizaki? Ni baino gehiago altzatzen. Beira, niri bola jaiozean. Beira, toma. Artista gutza ainda zaude, Bai. Ole. Txalo bero bat. Artista, bai. Ona. Eta zema demora zuaz bertan, noiz hasi zinan, oso gazte edo? Bai, 12 urtekin. Bai, 12 urte txokin, 12 urtekin. Vale. Ezen ditut, hogeita zazpi urte. Hogeita zazpi, oza, ja, bizitza erdia baino gehiago dantzan zabaz. Aladek. Oidek. Gure bai bizitza erdia baino gehiago dantza, baina beste dantza mota. Bai. Ugitu de diskoteka nuni. Diskoteka ni diskoteke, ono laguan hori? Hori baita gustatzen zaite, gustatzen aizu diskotekara. Megioa. Bai, diskotekare bai jutezea? Ez. Baina musika diskotekera bai. Baina, ni naiz muy marchosa. Karo. Ni nerekin euteko martxoso behar du gaitor. Karo. Eta horre esan desun eskola hortan irakasleak esaltzun urrezo danborra irabaziala. Bai. Berdini bai, Urrezko danborraren bila. Nei ez diate deitu. Nei, bai. Bai? Bai, nominatuan itxapela urten. Eskerrik asko. Egia esan oloi purdiatana jarritzet esan zienian, esan zienian, ia, ama. Nizen biharri daur zauztar batekor. Zeba, Berdini eta Joseba, ni falta, no? Orduan, zaila dakat irabazteko, ez da? Mesedez. Zenek irabaziko, zenek irabaziko dun, Joseba. Zenek irabaziko, ni baldakat aukerak irabazteko. Zuk, abiz, hortzako estiloak, hazu? Bai, Baina, Berdinik, bai, Berdinik, oinik gehiago merezidu, Hau da muy Berdini, hau du Berdini gora eta bera, bai. Joseba, hau du lamoztuko et. Vale, hori lagunduko horrela egin dudan bezala ongi. Bai, ni Elisegi lagunduko izu moztuzen. Hemen ningo deuna da. Beitu karamelo nola dea bere itxura hartzen nahi da. Epa, bizirikan alda osan hori. Erditik. Ingo deuna da, txukuntzen juteko, eta maia txukun euki berdeulako. Bai. Beitu, osagaiak, mostutakoak, bertan lagako dituzue. Nasi daiteke Joseba. Bai, eta organiko honea botako zuen. Ni esker, oide, bai, perfecto. Eta hola, itxura pixkat emango jo. Eta hemen txe, beru egin hau pehatzen hasi zait.
Ingotena da, ozgailuan sartu, ostutzeko, eta geho marratu inberdet eta marratzeko oza egon behar dut. Hemen denboak itzein da izen, behotu intzait, eta hori ingotena da, ozgailuan sartu. Mostu dut, baina ez dituzten bertatik ateatzen. Orduan hau, ozgailuan sartuko dugu. Lana zaiana guaigitu baitu. Bueno, utzi dugu, milorria ostutzen gero lana inalizateko, eta hemen txebitu karamelok ja, zeik txura hartu digun. Zeik txura ze kolore. Eta guain, hemen ingo dugu, esne gaina bota, eta tofe martxan jarri. Hau kontu zibili berra, betu? Ze juerga, Vale, guain hau bigunduko da, utziko dugu pixka murrizten, gero atea hotzu, ostu eta montatu ingo dugu. Eta bitartian goaz, ikustea erregeopil berezi bat, boniatuak ininda, ikusiko zueze gauza, ederra. Kaixo berriz ere, ni Ainara naiz, Bedoña auzotik, nire proiektua Irrika da, ezagutzen duzue, eta bueno, gaur errege opil berezi honekin natorkizue. Hementxe daukagu osagai guztia prest, eta bueno, gluten gabeko errege erroskoia izango da, eta badaukagu osagai bat berezia dana, patata goxoa. Orduan, osagaiekin hasiko naiz. Laranja, arrautzak, patata goxoa, oestela boniatoa, olo irina, almendrak, azarrura, olioa, legamia, datillak, errege erroskoia betetzeko, beteko dugu natarekin, eta nata krema hori egiteko dugu nata eta eritritola. Eritritola da azukre bat, baina ez totzi eitzen kalterik diabetikuei. Hasiko gara lehengo pausoakin, eta izango da patata goxoa zuritzia. Irrika proiektua bakizue gluten gabeka dela, eta bueno, hasi nintzen semiaietan niri diagnostiko zuzkuenien zeliakoa ginela. Eta oin gabonetan itxen dugu baiturroia, bonboiak, polboroiak, eta bueno, gehien bat danak osasuntxuak. Azukre gabe eta esne gabe, arrautza gabe, askotan veganuak itxen ditugu bai, osake ez dago arazorik. Ni bizitza guztia doiat hosteleritza munduan, nire gurasuak jatetxe bazaukat, eta berakin itxen hauen lana. Eta gero ama jubilau zanean, nik irrika montaune ban. Errezeta honek, ni biltzen naiz, batzutan ondo urtetzen dira, beste batzutan gaizki, eta laxen. Zuritzen dugunean patata goxoa, kaskatuko dugu eta labara sartuko dugu. Hemen daukogu boniatua labetik atarata, eta boniatuak oso aberazgarria vitamina A, C eta azido folikoan. Baratza dakau eta baratzean sartzen ditu bai patata goxoak, kalabazak eta produktu asko. Orduan, nik erabiltzen ditudan produktuak baratzekoak dira. Oazen opilaren masa egitera. Orain, hasiko gara birrintzen boniatoa eta gero botako digugu arrautza, oloa eta beste osagai batzuk. Ia masa prest daukagu eta moldea olioarekin busti dugu eta labera sartuko dugu. Opila labean dagoen bitartean, nire produktu batzuk aurkeztuko dizuet. Asenario donutza, kalabaza donutza, boniato donutza, bonboiak boniatozkoak dira. Gero turroia, laranja eta txokolatezkoa eta errege erroskoi txikitxoak. Gero, hemen daukat Espainiako kalitate artisau zertifikatua, eta ese asoziazinoko zertifikaua gluten gabe Zelandian nire produktu guztiak. Eta orain, nata o krema ontatuko dugu. Ja upila gertu daukagu, hotzitzen utzi dugu, eta oin kremarekin beteko dugu, eta figuratxoa sartuko dugu, aber nori tokatzen zaia. Hementxe daukazue opila, espero gustatu izana, eta Instagramen irrika izenarekin sartzen basarete, han daukazue nire salmenta puntu guztiak, eta telefono zenbakia erean bertan dago, osake espero gustatu izana, gabon zoriontsuak eta urte berri ondan hoi. Aupa Ainara, ze itxura, Itxura, probatzeko gogo. Poli-polita. Hementxe behar genuen probatzeko. Zaiatuko egiten etxian oire bai, Boniatokin gozo-gozu egon berko zuen horrek, Bai, segurazki, bai, ostras. Bai, Boniatokin da. Mila esker, jarraitu horrela, eta gurian jarraituko dugu. Betu hemen tofeia, xoabe juntzai guriten, ingo detena atea,
jarriko jo plastikoa, azala esateatzeko, eta gero ja montatuko dugu. Baina hemen jarraitu biharrezue konpotatxoakin, bale? Bukeratu ingetu gehiago du. Ingoekenaek, pinau, erdia nahiko izango du, bale? Erdia moztu, zuritu, bihotzak endu, eta puskietetan. Eta zu platanuakin, bale? Erraz, ezta? Zuritu, eta labanekin moztu, bale? Laukitxotan. Pero Aitor, alde sombrero! Egun guztia la txorimolo niten norte altzate. Bai, Oideke aproposa, nizuen gina etibili. Esan diate, eneko kontu zibili behar dula Donostin, zuziala hemen Donostiko alkate. Bai, esaten hori. Esan da, eta hori nolatan. Horrela deitzen diote, azitan autokaro lagun bat. Horrela deitzen eta horrela gehitu nahiz. Antiguoko alkatea, Joseba, cuidado. Antiguoko, cuidado. Eta kompromiso asko alda alkate izatia, Ez. Lasai asko, ez da? Bai. Ez que saltxero xamarra zea, ez da? Saltxa guztietan sartzea, ez da? Bai. Nahiz, perejil. Perejil. Osa, nisa hautzekoa eta hi, antiguokoa, ez da? Bai. Ona. Bueno, hemen txegarriko deu. Ez dakit, sartuko zaigun dana asko, egaiten hemen. Bueno, hau aproposagoa, hemen txegarriko deu. Beitu, ingo deuna da. Zagarra jarri, eta udarek, pixka boteko jo azpin espeatzeko, betu la txorrota txiki bat, azukreko beto iteko, pixkat, azukria, kanela bai botako jot, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta tamborra da ere bai asko gustatzen zaizu, ez da? Tamborra da, nola, Begira, aurpegi aldatu zaio. Bai, ez da? Oiek arri aldituzu, zuriak aldia oiek ez? Oio? Eta nundik atea aldia oiek? Zabitu. Ez dakit, egin balde zutxura pixado, nola iten dezu? Tamborran aurrean jutezea? Bai. Artuta hini, aber nola iten dezu, nik ikusteko. Aurren. Ekarri nire beste bat Aitor. Bainik ikasi nahi dit. Vale. Igualak ikaitor. Eta ni bitartian, honei milorria jarriko jo gainean. Hau nola hartzen da, horrela edo horrela? Horrela, lehenengo. Eta oso erexia da. A ber, nola da? Dependenzia bezi tokatzen den, da, hola egitea. Imaginatuko du, pram, papan, pram, papan, pam, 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 ram, papam, param, paraban, ram, param, pam, pam, param, param, hostia, param, param, pam, ram, param, param, pram, param, pam, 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 param, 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 pam, pam. Dale mamacita con tu tacata. Oria. Dale mamacita con tu tacata. Dale mamacita, tacata. Da, bera, bat, bi, bera. Eta jarraitu. Nola, tipo, ne? Oitek rimuak akena. Eta buelta. Ostras, hori ez zaila da niretzat. Ona. Artista utza. Eta urtero. Eta zea tertzea, grosekuakin. Ez. Lehen txikitan atatzen ditzen ainorgan. Txantxetan esan dizu, ateako zea, pentsatzen dut antiguokin, ez da? Ez. Lehen txikitan atatzen ditzen. Vale, eta guain? Atatzen ditzen lehen txikitan ainorgan. Nire osaba Martin Mantidorak. Ona. Nire zuzentzen eta nire anaiari tamborra jotzen. Ze ona. Ez que egun bereziak Donostia arrantzak hori, Egun bat. Egia du. Hor parranda botako duk aita horrera? Ez. Ez du parranda botzen? Zatik ez. Egiten dut. Pero hasta las 2. Bueno, nahiko da, hasta las 2. Zor dukarte nahi duk, ba. Laukarte, bostakarte. Noiz arte nahi zendun, ba. Parrandero, dugu, zera. Noiz arte. Ni bostakarte, iniz ez egiten parranda. Segatikan. Geokistan nintzia bestela, ez da? Ni gilego disfrutatzen dut egunez. Nik ere bai. Parranda egiten. Bai, nire bai. Ni hori da nera adinagatik. Leno goizeko bosta, zei ezazte, hau pasa. Adinak ezin, bosta. Ez, baina ni bain gehiago gustatzen zei parranda goizetik. Iriri iguale bai, Joseba, goizetik. Nei, goizarte. Bai. Ke jodido, goizarte. Hau hasiko da goizeko bederatzitan, da euskalo noiz erretiratuko da. Hau parranderoa da. Ni hazen naiz, zer, hori ba, gaueko behatziak, Eta goizen zer, poteillo. Gaueko behatzitan hasi, eta gau amabiten etxea. Ez, bez igual, como asko zota,
iruterdik. Ota, pasiok, iruterdik arte bada. Baina goizen poteillo. Bai. Amiga, cuidado. Eta siesta sali altzea, siesta italde, ez? Siesta iniz ez egiten. Ez nioz, ez, Baina, oindara gutxi siesta egin behar izan dut. Segatik, nekatuta zeunden. Ez, bi bazuek, koekin, gabatu genuen, gabazarrak, eta justo, egun berdien nien naukon, dantzako ensaioa. Claro, kriston lampilla, ez da? Eta amak nazien, Aitor, ez nomez ez egiten, ez doaz dantzara. Agenda daka tope. Nire eta agenda? Pero acá la agenda. Ni no bere manager, bai. Katxila, amar. Eta espero ez, 2022an agenda beta eukitzea. Bai. Guandik eta betio. Guandik gane betio. Honi, beteago. Nik ez dit nahi bamot, Ni lana gutxi nahi dit. Lana gutxi marduk, Aitor. Zertako lan asko gizona. Eta gaina, zure lana bakazu, ez da? Bai. Zertan, ire hogi bidia, baseki gozo gila izela, kontatu, zu bestia, zu kontatu, zertan ibiltzezea. Ni egiten dut lana Donostia Kultura enpresan. Vale. Eta hori dago kokatuta. Basea gauza tokatzen zaizuitia bertan, a ver. Bai, eta hori dago kokatuta Bitoia Eugenia antzokian. Vale. Ba, egiten dut burregoko lanak, piket laguntzen nenetik. Vale, denetik, a ver, zertak gehien gustatzen zaizuna eta esate izunean lanean hau inberrez eta jope gaur berriro hori inbiarde. Egongo dia gauzak ez zaizuna inbeste gustatzen. Dana gogoko dezu? Antzekoak dira beti. Bai, Antzekoak dira gauzak. Ikusi aldezu ze dotore jarri dugu. Beitu, eta gero hemen indegu jarabetxo bat. Ura eta azukre. Hau ja, aterako deu, ingo deu, hau labean sartu eta ateatzen deunean hori emango dugu, guandik eta brillo gehiago kitxo, bale? Gu bezala, kriston brillo ginen. Kriston brillo. Brillante. Como el arroz. Eta bago, bikote? Bago, aurraka, txirrik txarraka, Laben sartu. Hau laben sartu. Hemen, hau martxan dakau. Ingo dioguna da, gainuntzeko fruta sartu. Beizak? Guain, a ver, guain itxaldu indiat, honek. Guain itxaldu indiat. Vale, ibera, hola topera. Eta guain, pinatxoiek igual erditik ingo zkigu. Guain dikane gehiago? Hola, vale. Hauek ez, zeatikan platano erresago ingoa. Hau martxa jarriko deu, eta gero bukaeran bodako xo platanuak, eta ja azkena, menta usko. Lagundu dut, Mikel. Bai, zona, bai lagundu. Bai, lagundu gu jozu. Nik kenduko izuta hau, hemen dikan. Oso ondo. Oida, bikote hona iten dezuena, Lagunak baino getxo. Lankidek, lagunak. Ona. Bueno, bago aztxerrek itxarraka, Sí. De Málaga. No, en enero no podemos. Ezin dugu. De Málaga, ezin dugu. Está ocupado. Con Joseba, bai, ahora, venga. Malagatik. Malagatik, bai. Tantzatzea, ez? Ai, ama. Esan diote ez. Eta ikesalduan nahi lan gehiago, oide manaia txarra, Ezezkoak esaten. A tope, gaudela. A tope. Esan diote ez, ezin egula. Ezin dugu zuela. Oida, bikotia. No, Estados Unidos eskeraz. Estados Unidos? Estatu batuak. Estatu batuak. Beza, ara nitateke dantatzea. Bai, lasai nere kontu. Lasai, hori nere kontu, el manager. Hori bai. Nora jo nahi zu, Los Ángeles, California, Sausalito, Connecticut, Houston. Nora jo nahi zu. Hollywood. Batekin nahikoa zekau, Mikel, Ikusiko du, bai. Egia da, me vengo arriba, lasai. Batekin nahikoa zekau. Bueno, hemen bago txirri txarra gaurreaga, Falta zaiguna da geho, batido txua prestatu. Hemen konpota hori aurrega gungoa, txirrik itxarraka. Konpota egite aldezu etxian. Nik ez dut egiten, eta gustatzen zit. Bai, Alperra nuko itxeko, bai. Ez da kalan askorik ez da, Erresa, Ui, Aitor, Joseba zan Erresadek, ikusi zek. Aurrena zahar batzuk, udarek, nahi zuena, ni erresi zaharrakin gustatzen. Bai. Sustantzi pixkatekin, bai. Hombre, hola ere bai, goldenakin oso ondo ateatzea, Baina mikatzakin ez. Hola baitu bakranez, mikatzentzako. Eta oitxura duk, gabonatan da. Nere ama beti iteik, eta gugatxien beti jate jau, bai. Gero ere bai, gaur ingin jau, mazpaxakin bakarrikan, baina gero pikule horrak, belarrin bat, no ditu melokotokile horrak. Bai, ze ona, hori dena nazita. Bai. Jo, bai, egileak, beti zoze sobratzen bai maian konpota sobratzekela. Bai, ala duk arrazoia. Gio esate, kauen la mar. Bueno, nik txea amaten eta gero bi egunian jarraitzen jaten, Hombre. Batzuk, hau postre bezala da, nio solomillo baten ondoan ere posible da. Bai, lagungarri moguan, bai, guantxe esan dek egila, lagungarri moguan, edo foan onduan, bai, foan pixkat, eta gero gozo pixkat, eta gauza erra. Beitu, jasagarrak eta zitia hola xamurtzen pixkat, guain, ezin obia. Bau esan dugu gero kautziko dola. Ja, botako jo, honea, pinatxuak bota honea bertara, bale? Dana barroa bota, kontu zerre gabe, bale? Nik gozosalia
A ber, ni gaina gozo gilean, hau. Ni nahi ja tiru gilarra. Nik ere nahi tiru gilarra. Baina gozo pixkat beti, Bukaeran, Bukaeran, kirol pixkatin da gorputz eskatze ikenian, Batzutan eskatzenik azukerre pixka bat. Bai. Eta igual eguna bukatzen, da txekitea, trak. Eta batzutan ebe gertatzen zaitek, eseitzen hau askaltzea, esan den gemezela, arroza gate, pon, geho entregota gate, patatakin, zenba beten hau. Eta kartze gozen pixketa. Ta sartu dite? Beti. Sartu dite, barroa. Txokolate patzen baiako, trupa batzuk edo, trak dena barrura. Eta geho, zenba beten hau, kafiakin pasta batzuk. Venga, barroa. Almax bati, fuera, solucionar. Ya está, solucionar. Bueno, hemen inbiar deuna da, kompota amaitu iten, eta amaitzeko esan deu, betu, hemen guendikan zukuak eta gelditze janak, baina honek lagunduko igu, hau dana lehortzen. Zea baktikan zuku horiek, mazpasak harrapatuko ditu, mazpasak puztuko dira, eta hori lehortuko zaigu. Baina txukun-txukuna gelditukoa. Eta hemen dikan, minutu pare batea, botako deu platanua. Baina platanua botako deu, 4 minutu falta zaio nian. Bai, Bai, bestela puria ingoa. Ulertzen zuen, bestela, nahi guztatzen topatzia pusketa batzu topatzia. Eta botatzen badeu lehentxio, ingo da gehiagi beratu, eta goxua geldituko, papilla bat ingo da. Baina nahi guztatzen gaur ingo deuna da, konpota berezi bat ez da betiko arduakin, eta asko inda beziketa gutxi inda, eta fruta pixka gateko. Ados, neguko fruta epelepela. Gio, konpota hotzian eona da, Bueno, a ber, hemen dakau, behitu hemen, gio botako jau. Hemen labian dakatena da, behitu, irikin dut, Irikin dut, zera bukatu zaigu, eta hemen txutziko dugu epelian iteko, Zemuz altza da. Itxura erra, hemen utziko dugu, gero epelian ateatzeko, bale? Eta, bueno, inbiar deuna, behitu, hemen leheno indeun karamelua, hemen dakaula otgailuan. Oan elan bizkotik, bai, Hau, Mikel, ingoek arrotu historio horrekin, bale? Orduan, hemen dakak mingaina, gogor xamarra dago, baina ikuste zuen zergatik jarri duten hau. Azalik esateatzeko. Bale? Orduan, zuk guain kenduko jozu plastikito hau, aldezuna aprobetxatu horrela, bale? Berta bota, eta arrotu ingozu, bale? Pizkat hasiko zaigu. Eta zuk gure edarilla prestatuko zu, bale? Gaurko edarilla. Ingozuna da berta. Azukrea bota. Azukre beltza da hori. Mosko batu da. Gero, esnia. Baita ere botako jau, gela pare bat. Bale, gela, desienteak hau hemen, danak ez tekin berko dugu, baina botako jau, gela eta helatua. Io zebau kristona, zeoke. Markatu milio probatu. Kristona, Hoi karamelo erra, Zu probatu aldezu. Probatu, Mikel edakana eskuta. Biatza, behiztu ditu. Kusiko zuze gozo erra. Boa, biatza sartu bat. Gio esan, a ber, gozo salia zean edo ez. Boa, karamelo duki. Bai. Ona alziok. Ona. Bai. Mira. Ez. Kristona zeokau. Ona. Posten hau gustatu izana. Ondo. Gozo, zeo. Vale. Hemen ingo ziunek holaxe. Vale. Eta holaxe. Bueno, Mikel, jaraitza da profiteroak egin dain. Zeba, hori du nere pasioa, Mr. Profiterol. Mr. Profiterol, ez da? Bai. Zer musiak, saldu eta saldu jarraitzalde. Saldu, gu baki profiterola, roskot, gu grek roskot asko ikitu, bezala. Bai. Ez ditu geratzen, guk ez ditu geratzen. Gelditu, Betu, hau da helatuan, nik atea eta hemendikan. Ingozuna da pusketetanin eta honean sartu, bale? Ez pusketa txikik, Hola, 4-5 pusketetanin. Ez guakin. Lamanakin, nik endugu zu lamana, arrazoi dezu. Hau ondu ilalda. Modatuko zea honekin, ez da? Ba, ez da, lau zatitanin, da bertara bota. Hemen txe, pasak eta baitu ja zeitxura hartzen nahi dian. Eta guain ningo deuna esan dakua, zua jetxi, puri-purian utzi, eta platano bota. Vale, konbota ya, listo akau. Mentabela raskin nengo ikutua emateko. Ez begiratu hau. Eta listo akau. Epa, ez begiratu. Da, estatu. Oidek, eman egurra. Oso ondo. Jo, sartu, azkarre bestela urtu ingo zaizkiu, bale? Vale, oso ondo. Eta Mikel, baki bio azuekin ibiltzen zela, bai aitorrekin, baina baita taberna, eta esaio politak azu horre bai, ez da? Gure txokoak izen du. Gure txokoak. Baioten herri, herrin bat, izu beti tabernak eta betiko, ez dakit jende ibiltzen den taberna. Lego mitikoak esateana, no? Oixe, mitikoak eta beti. Ikusi izan diat eta. Taberna bakotxon izaten duk, ire platern kutxunena, nagusia, pintxoa, eta hor txibiltzen duk, joaten uleku batera, bai, kroketak ensaladilla, gamba salagabardina, edo zer gauza horrelakoa,
probatu eta gero gustatzen zak, herriko jendek ere probatzea. Bai, lehen da biziko beraien historia do kontatzen, eta ez emat urte dara maten, eta horrela, eta gero kanporateatzen ez, herriko jendek probatzeko. Arrakazta hundio daka. Eta ze gustatzen zaik jo, barru nibiltzea, oaz kaleko hori horri bere xarma. Kaleko hortan ni bak ikongi moldatzen itzala, baina gustatzen zeak, bie gustatzen zkeak. Bilak ez da? Balik zoztek konturatu nintzen. Joseba, edo zein tabernak, hemen Euskal Herrin gustatzen zaiola, kalidadea. Bai, ez da? Benetan esaten dit, edo zer gauza iteko, kroketa hon bat iteko, urdai azpiko ona. Edo zer gauza iteko. Kalimotxeteko ere onakin hobi ateatzen. Oide. Eta posible badute? Jendea esatu, hau, ez da ona eta hau erabiliko hau zukaldeako. Kuidau, ez. Eta posible badute, bertako produktua saiatzen dira, erosten edo eta zorionez geho eta gehiago. Zorionez. Eta kalidadeko... Guandik falta zaigu, Guandik eta gehiago. Dudik ez. Falta zaigu, baino aigea. Nik beti nahi dut pixka bat gehiago gastatu eta bertan ustea dirua. Hola, xe. Benetan esatizu, eta garestio bat dira baino bertakoa. Eta oso ongi pasatzen ditu, eta erki, benetan. Eta nekin jarraiteko. Eman egurra horrei, hemen niko deuna da, ostras, hauek peatu zaizkigu. Earra, sekau hemen. Vale. Hemen sartuko deuna da bertara. Izotza. Lau izotz, nahiko. Vale, lau izotza. Ingo deuna da. Ja, pastela meteratik atea. Gorra, zeago diaito. Vale. Oide. Iru. Eta lau. Ona. Sardina bakalau. Iru eta lau. Hau nahiko tela Joseba nola ikusten du. Eman euspiskat. Vale, eta zuk, kontuz hau berua da, ota. Ingozuna da, Aitor. Kontuz berua da, Aitor. Kontuz da, berua da, ota, Ingo ekenadek, betu, hemen dindeun, prestatu deun jarabekin. Eman goizunik brotxatxo bat, hau, ez ikutuik, Ez. Ingo ekenadek, txak, pinta. Vale? Venga, ire kontu. Hau, izor gailuan sartuko zuen. Ondo aldi joa. Kriston indarra daka, Ona. Ni hasiko non bueltak honekin, Ala, berdi. Ondo heldu, bestela bueltak hasiko aiz. Ekabe la leche. Ondo. Mikelekin ondo pasako egin beti eta, Idakak suertia. Artista hundi bat da, Mikel. Artista hundi bat dela. Artista hundi da, ala da. Bueno, hemen jarriko dugu bat gordeko, patelantzako, baina bestiak, bueno, edalontzintzako 3 gordeko ditu, dotore jartzeko bat. 2 eta 3. Hori mojito iteko ere ez du txarra, Ez, ondo dakikik. Zeba. Eta hemen ingo deuna da, guain berde pixkatola pikatu, eta konpotan barroa sartuko dugu augustilla. Vale, hartu, eta konpota iola, ikutu freskagarri pixkat emateko. Vale? Bai, mojito ikutu emateko. Bai, oide. Mojito ikutu emateko. Mentabelarra pixkat. Hau listo sekau, Ikuste ja nola, behituzak platanua. Bai, arrazoia, Orduan ja hau inda sekau. Ja, hartu je ura pixkat mazpaxak, zagarra biguna zio, platanore bai, eta ja, mentabelarra nusaia jarri zio, eta hau sekau, listo. Ingo jatenadek, aurrenengo historia plateraratu. Esan dut iruntzako orden nula, baina ez dakizatik. Ingo deuna da. Hartu hau, eta hemen txejarri. Razio txukun bat. Hori labe gutxiago egin baino erki doa ito. Itxera etorri behar duk nire logela pintatzea ito. Oso ongi molatzen zea. Bai, nire pintatzea beta asko gustatzen zaite. Bai. Bueno, eta zea afizio gehiago, ordu libretan, lanataz bakirrekitzen dugu. Ordu libretan zeitezu. Zurte aite aldezu, ez da kirola zalea, ez da... Nik numeran izin dut, dantza. Dantza, bai, hori kontatu guzu. Bestela, pez igual, gurasoekin eta osabakin eta netxako raitzekin, pez igual, eman paseo bat. Paseo ez da txarrare paseatzea. Ez da bat ere txarra. Nire gustatzen zea paseatzea. Oso ondo, bota honea, horretxua. Eze brillua. Utzior, nauzi. Vale, dingo jaunadek, hemen dikatea. Cuida, bai. Tak. Vale, behitu bat. 2. Eta 3 arrena bakar. Bagoaz aurreaka, Bagoaz, a ber, hemen trapua bihar dia. Hau kentzeko mendikan. Vale. Eta gauza, falta zaigu. Baldak izu ez falta zaigun gaurko eguna bukatzeko. Zer. Batidu eurra, Matia. Nik uste dun txampaina esan da zelula. Hau, dantzan, hasi zaigu, Bai, eburmentua! Cuidao! Nauzi!
Mira, antiguoko Shakira deituko diote orain. Antiguoko Shakira. Antiguoko Shakira. Hortek, arrazoia. Shakira, cuidado. Antiguoko alkatea. Bueno, alkatea. Eta Shakira. Oixe, venga, ya está. Ia, iz artista. Hori narra da kakatxarro horrekin. Arrazekak katxarroak indarra, bale, bat. Hau gaina freskagarria, Oi, karriko. Freskagarria, eta kerriko, eta guainik, bakik, segarri bertxun hemen gainean, ez da? Segarri bario. Hau xe, bai, ez da? Bai. Ez da posible hau. Hau, olentzak. Hau, kendu guzio. Bale, hemen digateako iskit. Kendu diu, ba. Bale. Eta ingo ziune gainean guain. Hola, elatu bat izango bazan bezala. Bolatxoa jarri gainean. Hau gero probatu beharko dio bai, Joseba. Baki baiet. Hau duke regalo bena, erregeketa. Probatu gabe jungo zinatela. Bi. Horreri ez diugatza botako aitor. Ez, horreri ez. Itu zitxura. Hau dukau artista. Eta guain. Toma. Txiki ja. Nola, bineskan, bapatetik biatea berri izan ditut. Vale, ionea. Eta hirugarrengo hau, honea. Ize gauzaren horrela, atatzea, gauza politia, Diferente du. Artista utza zeate. Bat, bi, hau edateko dakau, bakoitzatzako bat, konpota pixkat, eta hemen pastela. Eta zuz esan dezu, Shakira, dantzari eta zenba gauza? Honek edo zer gauza egin du? Shakira dena, ezen dut... Zu baiziala, Donostiko erregia. Alkate zertako erregia izatia bali makazu, Bai. Hau zutako nausi. Bai. Hombre! Bota bostekua. Hau bai erregia. Toma, fenomeno. Bueno, Mikel, mi esker. Gurekin izateatik, mi beste bostekua. Hemen izateatik. Eta eskerrik askota. Jarraitu galdezu bain gozo gintzaiten etxian pizkat. Bai, pixkiri. Eta ikasila emaiok, lanien ematio gozuai. Bainenekin ez du problemika, nik edo zer gauzari emango jo. Oso ondo, bueno, lagunak, ondo pasa, eta ea gaur gabian zemuzko erregaloak etortzen dian. Ez galdu, aloro kandifloro! Aio!